Y para la uno que vengo de vuelta, norai honetan Minecraft Soko beste saio batekin. Nintzen naizela ezi baino lehen. Eta oraingo honetan egingo duguna izango da etxera itzuli, Iliade egin genuen, orain Odisea tokatzen zaigu egitea. Egon naiz pizkat herria bilatzen eta bar, lortu ditut patatak, lortu ditugu azenarioak. Ez dakit honek altan burdin lingote hau berdin du, lortu ditut liburuzka batzuk baita ere, esmeralda bat interkambioen bidez. Eta herri honen koordenatuak apuntatu egin ditut nahiko interesanteak direlako. Eta orain segundu batetan, begiratuko ditu zentsu diren gure koordenatuak eta joango gara etxea. X-8, osea, nahiko txibili beharko gara, I63 eta Z-18. Bale, Z-18, osea, joan barko gara aruntz, ez, onauntz, baina ordua gehitzen, eta amendua, osea, aruntz, diagonalean. Nahiko txo, izan, nahiko txo jetxe beharko gara, vale, nahiko molesta da hori, baina bueno. Vale, 18, esan dugu hemen, vale, hemendik. Eta orain, ara. Ara, nor datorren, ara, hemendik topatuko dugu gure etxea. Eta orain, baurrera, besterik gabe, ingurun honetan, kenduko tau ez izateko hain molesto, hain jarrian ez izateko, gutxo gara era lerronetan da, gure etxetxo maitia. Goratzen dute ura zarkatu genuela ez manabiltzarto. Bai, edo, bueno, nauko, lautada hauek nahiko, opa, joten zaidala zegua. Nahiko politak dira, egia esan da. Baina, bueno, okurritu zait, eta egingo dut, pizka sistema automatikoa esan aldiago, ez da guztiz automatikoa. Baina, bueno, automatizatzea be nahiko simple izango litzateke. Gauza da, azukrek añadela ez dela egunero azten, ez baina hiltzarto, nahi dut esan ez duela egunero bloke bat azten, orduan, guztiz automatiko egitea ez da oso posible, saldizak. Baina bai nahiko automatizatu egin dezakedala, burdina, bueno, hor dagoenez hartuko dut, baina hemen dagoelako. Baina bai hori, nahiko automata. Ordun, hori urrengo zagoiorako, eta ikusiko tia pataten besten landere muntan egin daiteke tipikoa ez, klasikoena edo dena, ez dela biru egun, osea, azten direnean edo, imaginatu tipikoa dena alboetan zera, alboetan pistoia jartzea eta noizan behin zuzoaz eta plan ba, ematen diozu eta listo. Ez, nahiko klasikoa da eta nire gustatuko litzaidak egia esan da pizka bat sistema hori baino pizkat automatizatuagoa egitea edo, ez? Zaila da, zeren eta landen gauzetan ezin da euneko unean automatizatu, zeren eta adibidez zura erabiltzen baduzu batzeko, gero aitzurrarekin berriz eman behar dioz, orduan ezin da hor guztiz automatizatu. Hor dau moida horren koska. Ez, orduan sistemaren bat hor, hasta pentsatu beharko dut, baina azkenean hori holan izateko, hobeto ez, eskuse egitea eta pista, landeremu normalak izatea hor jarri ditugun bezalak eta pista. Automatizatu alda meloienak, kalabazena eta bar bai egin daitekeela nolabaiteko sistema automatizatu bat. Ez dena oso zaila, bai, okurritzen zait, ez da oso zaila egitea. Egin daiteke, baina patatekin eta bar, ez. Zait hor oso gauza, ez dago bez, ez da ezin da hor gauza askorik egin bez, orduan hor da borren movida edo koska esan dezakegu. Ara F3,
Bai, egon naiz pizko bat behien aragia egiten, ikusten bozo nire inventarioan nahiko aragi nahiko txo daukat. Vale. Taren, hemendik aurrera. Ja, zaigu asko falta, una zaigu, hola indik zatitxo bat ekogu. Kobo hori politat, ez suizidatu. Ostia. Kriston ostia da hau, Kontuz. Xup, xup. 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 Ui. Apai. Holan, pizkat harinago joango gara. Zoitzen gainetik, joanez. Eta egun sentia nun dau, amaitzen dabil, egun sentia hori. Ui, ouch. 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 Vale. Ega topatzen dituan ere, niko gogo ditut topatzeko slime balak, zeren eta piztu itxaskorrak egiteko behar ditugu, Minecraft ezagutzen duzu, ez dute zer berririk esaten, ez? Eta horrekin egin ditzakegu adibidez sarrera automatizatu bat eskutatuta dagona, adibidez gure superbaserako ez, egin ja, etxea ez, eta gero horman, paretan ez ikustea zer, atzeko paretan, mendian dagoen paretan ezer bez ez ikustea, eta hor, Jeronimo! Ez, eta hor gotea, adibidez, Redstoneeko antortxa batekin, piztu behar izatea, giltza zengo baritzu bezala ez, ireki behar izatea atea. Orduan, adibidez hori okurritzen zaite egitea, Redstonearekin, zubi bat, ez gaude bez, mendian behin egin nun, tokatu zitzen zonaldea, izan zen, Stenhilsez, nola zen, torpikoko basoa edo, esan dezakigu, zait horrein ateratzen izen originala ez. Eta orduan neukan etxea, soitz baten gainean, eta mendi bat neukan nahiko hurbil, eta egin nuena izan zen, zubi lebadizo bat deitu aldiogu ez. Hau da, pistoitxaskorrekin, egin nion, katxiz? Egin nionaz izan zen, nire nahi nuenean giltza baten bidez, ateak izten ziren, eta zubia kendu, desagertzen zen. Eta nahi nuenean, atea zabaldu, eta agertu egiten zen berriz zubia. Orduan adibidez horrelakoak, ufa. Orduan adibidez horrelakoak egiteko, nahiko elegante izan daiteke. Kontu zorralako gauzekin. Tombo. Vale. Mendik. Badakit pizkati juntzu ikusten dela, vale? Como gainak argumentatu didazue beste saioan, Iliada egiten ari ginenean, komentatu egin zenidaten, baina hau honen moida da, jarri dezaket antortzak eta antortzak eta jarri ditzazket, baina hemen usteko ulertuko duzuen ez ditut horrelako materiala ez dut gaztauko. Vale, gaua heldu da, arki bat atera dut. Vale, zaigu asko falta. Mendik bizkat aurrera ja, hor dago gosta, beraz ez guretzen mendik egon beharko da. Beitu, handago. Gure txetxo maitia. Lortu dugu, itxuli gara. Odizea egitea lortu egin dugu. Bizirik gaude. Bizirik lagunok, bizirik. Halako sortea ez? Joan egin gara, alda topat ditugu, patatak eta zenariak topatu egin ditugu, itxule egin gara, bizilik itzuri gara, egun bat baino gutxiagoan. Vale. Beitu gure txetxo maitia. Bai, heldu gara. Vale, ondo, gainera lortu ditugu liburuzka batzuk eta lakoak.
egiteko hobetzeko gure standa, hori, inkantamentu maila hobeagoa izateko. Beraz, primera, honen jarriko gara gauzak egitera, a ber. Hau hemendik, jongo gara gure, esaten duena da hemen adiez ate sekretu bat jartzea. Oso ondo gera ditekelako, hemen sartu sistema, edo berdin guztia, edo bero, berdin dau. Eta hor gure ate sekretu bat, esatea, sartu eta ateratzeko eta bar. Barko dugu hau, hemen esmeralda hau hemen dikutsiko dugu. Hau beharko dau. Vale, aragia. Zombi aragia, egunen baten itzuliko gara eta aldatuko dugu esmeralda baten gandik. Vale, papela. Egurra beharko dugu, hori bai, hori ziur. Nahi kotxo gainera. Epa. Vale, justo, honetareko justo ez. Xup. Vale, hortze. Zirazko aterako, baina, bueno, saspi, ez dago txarto. Vale, orain. Hau hemen, eta uste dut dela, holan, edo arrebes, ezta? Nire alzheimerra, nire alzheimerra jota nabil. Horun papel gehiago beharko dugu. Guardia, momentu zerdiarekin. Vale, horun papela nola zan. Ah, vale. Ikusten duzenez, bai, alzheimerra jota nabil. Vale, eta orain ziren 3. Vale, liburu gehiago erako ditugu. Egur gehiago hartu beharko dut. Epa. Alzheimerra. Vale, ondo. Vale. Primera mesto eta lau liburu. Gertatzen dena da ez dugula egurra guztirako. Beste liburu bat bakarrik egiteko ematen gaitu. Bueno, gutxienez. Horrein konprobatuko dugu zenbat falta zaigun nivel topea izateko eta guzti hori. Lasai, a ber. Hau. Hemen, eta hemen. Hemen eta hemen. Eta hemen jarriko dugu hemen liburuzka bat. Bale, 20. nivelean gaude. Orduan barko dugu. Papel gehiago. Ez, egurra. Egurra da falta zaiguna. Kaixo, arditxo. Beitu, ondartxo eta guztu ekogu. Hortik portutxo bat egin behar dute. Portu txikitxo bat. A ber, egurra hartuko dugu, behar dugula gehiago egitea. Egurra, etxan, egurra hau erabili beharrean gauza hauetarako. Txuria dana erabiliko dut. Ez dudan ez guztoko. Hau erabiliko dut horrelako gauzetarako. Holan bestea erakitzeko eta bar gorde egiten dut. Vale. Hementxe. Lanzuaitz hauek kendu alditut guztiz, erditik. Vale. Eta besta ere batuko dugu. Lan bere, hasiak ere erreditzazket. Ez ditu dalako nahi. Hortz. Primera. Vale. Kaixo txerritxo. Kaixo txerritxo. Sei polita garatzen ari zegoen etxetxoa, Baietz. Men landak, hortik animaliak. Eta haren pentsatu behar diot, zonaldetxo bat urrengo saiorako. Pentsatzeko nun jarri... Zera. Esango dut. Zaitatatzen izena. Bori, hortu automatikoa edo. Azukre gaina beren hortu automatikoa. Bale, akair behar ditut.
beste. Perfecto, justo, ondo. Ah, ez. Sobran izango ditugu. Mekaguen. Claro, hiru garzilera, astuta neukan. Txen hartuko ditut. Zure gainadera batzuk. Nahiko sobran ditugunez, eta gainera bar ditut, papel gehiago egiteko. Badaude, lilipatak erabiliz badaude beste sistema batzuk egiteko. Baina, bueno, hau nahiko simplea da, restona hiltzen dugu pizkatxo bat. Ez zer iragosten dizuetera restona buruz. Vale. Txakurra zaunka, betiko lez. Zildute zer egin hor. Vale, a ber. Papel gehiago egingo dugu. Dena papela total azukre ez dugu labiltzen. Momentuz. Eta orain da hemen papela. Eta hemen hau. Eta egin dezakegu beste libruzka bat. Ondo. Venga, sortzi. Ez dakit pasatu nahi zen, baina, bueno, Ega dut pizkat pasatzea. Vale. Hor, zingarren niberan gaude. Hogei oraindik. Txarra ez du hartzen, benetan. A ber, orain zingarren nibelean gaude. Hogeta sortzi. Vale, hor goian ez du hartzen. Beraz, hau kendu beharko dut, liburuak hartu. Eta berriz egin. Bueno, berdin dago, total egur hori zueran dekugu ezait interesatzen egur hau, beraz. Amairu, liburu baten bat galdu dugu, ezta? Edo baten bat gehiago eman dit, ez dakit. Ez justo, liburak ondo ematen dizkizu. Bitxia, ez nekien hori. Bueno, ez nekien, ez nahiz inoiz fijatu egia esan da. Gaitu, bitxia. Eta jarriko ditugu, hementxe. Bestela ez du hartzen. Hortze, perfecto. Bordun hauek jaso lan ditugunez, egingo dugune izango da liburuak utzi, guretzako, berko ditugula. Eta honen lapislazuli pizkat hartuko dugu, eta enkantamendu pare bat lortzen ditugun. Naiz eta... Gutxienez bat. Hau hemen. Eta... Liburu bat utziko dut. Lapislazuli bat hartuko dut. Bolbora... Non gordetzen dut. Hemen gezitxoak gaude, ondo, arko eta geziak. Bolbora hemen. Primeran. Vale, ea zer ematen digun, ea zer desente ematen digun espata eluzidatorren jartzeko. Vale. Osea, behar ditut 3 lapislazuli. Vale. Orain bai. Astuta daukat, aspaldi ez nuela lakoak egiten. Vale. Orduan, hartuko dut. 3 lapislazuli. Venga. Eta orain lapislatzuliarekin. Lapislazuli. Hortze eta hortze. Zorinkeria maila 3. Babesa 3, benetan. Benetan babesa 3, benetan. Eta bakarrik bat kendu dit, baina zen. Hori astuta neukan. Bueno. Orduan, aprobetxatuko dugu. Hori astuta neukan, uste nuen 30 nivelak kontsumituko zituela. Aprobetxatuko dugu, eske 30 nivel, 3 nivel kontsumitu ditu. Eske 30 nivelekin joate arat eta honat, ez nahu grazia asko egiten. 30, bale, zer ematen du, zorginkeria, meia 2. Venga. Itxasoaren sortea. Benetan. Venga. Zorginen liburu. Antlopoden ondamena. Almena 2.
Bueno, ez dago txartu almena bi. Erainkortasuna bat. Bueno. A ber, orduan dekogu. Gatuko dugu pizka zer dekogun, zer jarri aldegun zeri, eta... diamantak ditugu, ezta? Vale, ez. Ez dugu edingo momentuz. Vale, a ver, afuera. Erainkortasuna bat. Erainkortasuna bat. Almena bat, aurkoentzako da. Almena bi. Vale. Almena bat. Erainkortasuna bat. Vale. Babesa hiru. Antlopoen ondamena espatarekin. Duintasunezko zolosketa bat, hori ematen dion mingeia bilen zanpatekoa. Bala, hauek saiatuko nahiz batzen. Zakit utxiko nahuen. Eustut nahikotzo luzatzen ari nahizela, baina bueno. Ja hemen jarri galera pizkata umoi dagoekin. Gaua egin da. Eguna joan data. Bai, nahikotzo demura nahikotzo goaz. Beraz, mendik utziko dut, espero zuen guztok izatea bidea, guztok izan modu zoe, egiz izan behar duzen, eta horrengo laundok. Agur!